Konpentsazio neurriarekin lotuta, 30.000 euroko isuna eman diote Getariako jabe bati Lapurdiko kostaldean indarrean dagoen alokairu laburrei buruzko legedia urratzeagatik. Pello Dufo diputatuak emendakinak aurkeztu ditu Parisen iruzurra borrokatzeko. Arratsaldeon ikus entzule hoi arraian emango izkigu xehetasun guztiak Frank Dolosor lankideak eta iauteri sasoian bete-betean murgilduta gaudenez Dona Paulen ere egongo gara, libertimenduak hasi baitira, ez galdu. Etorkinekin Diakite Federazioak Komemor akziorako elgarretaratzea egin du ostiralean, Dona Pauleko eta Baionako udaletxen aurrean migratu bizitzeko ez hiltzeko lelopean. Euskal Herrian kokatuak diren edo hortik pasatzen diren migratzaileak laguntzen dituen 11 elkarteek osatzen duten Diakite Federazioak, besteak beste, mundu osoan erbesteratutako pertsonen eskubideak igatzen ari direla, agresiak altxatzen ari direla eta hildakoen eta desagertutakoen kopurua etengabe handitzen ari dela salatu du. Horrez gain estatu politikaren aurka ekintza kolektiboa eta elkartasun zabala, ezinbestekoak zirela azpimarratu dute, migrazio eskubidea, mugimendu askatasuna, ajera duina, justizia eta denentzako eskubide berdinak aldarrikatzeaz gain. Zoaren biktimentzat eta haien familientzat egia, justizia eta erreparatzea eskatzeko eguna dugu. Elkarretaratzean estatu guziek ezagitako migrazio politikaren biktima ugariei omenaldia egin diete kandelak piztuz. Ogoita 10.000 euroko isuna eman diote berrikin Getariko jabe bati Lapurdiko kostaldean indarrean dagoen konpentsazio neurria ez errespetatzeagatik, eranai baita alokairu laburrei buruzko legea urratzeagatik. Iruzurra sekulakoa da, joan den urtean atera ziren lehen emaitzak urte batez 4.000 gehiago lehen etxe bizitza atera ziren, bigarren etxe bizitzak zirenak, diabetasun aldaketari gabe. Galtzeak biziki handiak dira. Milioika euro urtero da. Milioika euro urtero gure tokiko herriko etxeentzat eta herri elkargoarentzat. Iruzurraren ondorio aski handiak Lapurdiko hiriburuan berean. 500.000 euro gutxiago sartzen dira Baionako kutsetan, zentat jendeak. Ez du gain zerga pagatzen beharko luken bezala. Eta iruzurrari buru egiteko Pello Dufok emendakinak aurkeztu ditu Parisen. Lehen etxe bizitza faltsu horiek salatzeko eta horren kontra borrokatzeko neurriak hartzeko. Eta neurri horietan besteak beste da zerbitzua mankomun bat plantan emaitea, bai inposaketako departamentuko zerbitzuekin eta tokiko elkargoko zerbitzuekin, zenta horiek dute hurbiletik ezautzen. Konpentsazio neurriak 3 urte beteko ditu martxoan alokairu laburra proposatzen duenak, gisa bereko bizitegia alokatu behar du urte osoan eta herri berean, kasik ezinezkoa da eta urtean, Miarritze bezalako herri batean, bizpairuk lortzen dute bakarrik. On l'a fait pour arrêter cette hémorragie. Miarritzeko gehiengoa konpentsazioaren alde dago, espekulazioaren hemorragia gelditu baitu, 100 apartamendu urte osoan alokatzen dira orain eta ez gehiago denbora laburrean bakarrik. Miarritzen 4.500 bizitegi alokairu laburrean ziren, orain 3.800 daude, 700 gutiago beraz. Neork ez duen aukatzen da konpentsazioak gelditu duela etxe bizitzen transformatzea etxe bizitza turistikoak edo Airbnb-ak bilakatzeko, eta hori zen araudi horren lehen helburua eta helburu nagusia, eta hori neork ez du zelantzan ezartzen. FNIM Higiezin Agentzia sareak elegitea eman du konpentsazio neurriaren kontra, Hendaia eta Donibane Luizuneko auzapezek neurria malgutzea eskatu dute. Alokatze laburrak egiteko indarrean dauden baimen guztiak martxoan bukatuko dira, aro berria hasiko da orduan hemen Ipar Euskal Herrian alere ikusi beharko da, araua eraginkorra ote den eta zenbait bizitegi alokatuko diren gero urte osoan.
Negu giroan igaro da sasoiko lehen libertimendua, euria tarteko desfilea bertan bera geratu bada ere. Dantza, musika, bertsoek eta antzerkiak plaza hartu dute Dona Paulen aterpean izan bada ere. Bazen euria, baina biziki untsa pastu da, momentu gozo bat pasatu. Fuera, petarram! Lehen dantzen ondotik, hasi dira zirtziak bazterrakin arrosten. Betiko moduan, gai handana aipagai. Lehenik bortizkeria, poliziarena, APSen arazoak ere Elizako arazoak, beraz bortizkeria orokorrean, aipatu ditugu bortxaz hauteskundeak ere, amikuzeko hauteskundeak eta Dona Paulekoak bereziki. Laborarien afera, gai hainitzak bat ditugu bai. Maintzugu laupa bostila bete janen nuke, eta azken asteburuetan 3 aldiz ikusten ginen asteburuan, beraz, lan handia, beraz, hobeki untsa pasa bada bai. Eta egindako lanarekin gustora bederen. Ziki untsa, egazki, sentsazio hori behin bukatuta bikainara, lehenara sasoinean, beraz, jendea hor zen, eta itxoiten gintuen, ene ustez, eta guk biziki maitatu dugu, ez dakit publikoak nola bizitukan duen, baina guretzat animaleko plazera izan da, beldur ginen euriaren gatik, azken finean hor segi merkatuan indugu, eta oiartzuna hona zen bikain zinez. Eta biztan da, ikusleak ere antzera. Plazer bada hor ekipa berri bat ikustea, ari dira biziki untsa atseman dut, gai hainit jorratu dituzte, freskotasunarekin, zinez loguratu niz bai. Zamait urte parte hartu nuen, eta orain plazerra ikustea segitzen duela, gazteek ilan, zinez goxoa ikusteko. Amikuzko libertimendua da zinez urtean zehar dugun plaza hartzen dute gazteek, eta hori zinez miresten dut eta asko maite dut bai. Baita zirtzilen antzerkietan aipatuak izan direnak ere, Petxane Izagirre, udal hauteskundetako hautagaia kasu. Dudatzen nintzen izanen zela zerbait hauteskunderi buruz. Zirtzilek, amikuzko zirtzilek beti hori bizkiuntzat tratatzen dute, badute finezia hori, badakite gauzak irritzeko moldean presentatzen eta zinez bizkiuntza pasatu da eta beren lana asko gustatu zaut bersolariena ere bai, Petian auzoa dut, Petian bersolaria, eta Elisabetek ere lan bizi edera egin du. Oso momentu hona pasatu nik. Orain etxaiak dira atzoko lagunak. Egoera ikengarria baita Dona Paulen hor bia bertzale zerrendetan zen opari bat guretzat zirtzil gisa eta hor ginen eta hauzapesa izanen iz eta plaza NBA zen ala. Eta plaza hori hartzen berri anitz aurten gainera, lehen aldikotz parte hartu bai dute gazte anitzek. Lehen aldia zen ezat, eta bai, desberdinara, bai, egin behar da, aurten berri hainitz ginen, gazte hainitz ginen, eta denek irekiara, eta martxan da beti, eta jakin gabe edo pentsatu gabe, zeita atsemaiten da zirtzil zenez. Neguak udaberriari lekua uzten dion bezala, gaztei uzten dietelako plaza horren gazte ez direnek. Zirtzilen ustez bai finitu, tejetreta hartua dut, bai dantzari eta gazteak hartuko da gure tokia dantzan ere, ginen gira soitera. Nik ikusten dudana, gazteak dikute tokia hartzen, beraz gune egoa, horreko da behia, eta bada ziklo hori beti aldatzen da urteak pasa, eta edeja da. Guztia eta guztiok ziklo baten parte baikara bizitzan, eta ziklo horretan libertimenduek datozen 3 igandetan jarraituko dute Donibane Garazi, Luuso eta Baigorrin urrenez urren eta azken saioa martxoaren 14an larunbatarekin Azparnen. Ikusentzuleok amikutzeko libertimenduaren irudi hauekin gure gaurko agurra. Ierarte!